Art Campus izeneko ekimena martxan jartzea erabaki dugu. Artea sentsibilizazio tresnak gisa erabiltzeko, eta oso serio hartzen dugun gai bati buruz. Ondarearen gaiari buruz hitz egiteko. Argazki hauek euskal kostaldekoak dira, iraganekoak eta oraingoak. Alderik nabaritzen alduzue? Ingurumenaren arazoari oso modu simplean heltzeko aukera ematen duen bitartekoa da artea. Adibidez, hondakinak jaso ditzakegu eskultura bat egiteko, eta umeak oso emankorrak dira. Artista mota guztiekin egin dugu lan. Bideoa, komunikabideak, plastika, performanza. Dantzarekin eta koreografo batekin lan egingo dugun lehen aldia da. Egia esan, ez da oso ohikoa, balet bat ingurumena eta ekologia babesten dituen elkarte batekin uztartzea. Baina Noeren gaiak aukera ematen zuen surf riderekin elkartzeko. Izan ere, uraz eta itsasoen mailaren igoera hitz egiten du, eta horiek gaur egungo kezkak dira. Artea eta ingurumena lotuko dituen 3 urterako proiektua da hau. Ez da ekologia hitz egiten duen baleta. Mundua salbatzeko eta gizateria berri bat sortzeko sortu den gizon bati buruz hitz egiten du. Noeri buruz hain zuzen. Noe eraikuntza kolektibo bat da, eta hau ere bai. Etorkizunerako irtenbidea kolektiboa baita. Nola babes dezakegu? Parte hartuz. Umeak bete-betean daude euren izaera eta nortasunaren eraikuntzan. Honen gixako proposamen artistiko batek munduaren beste ikuskera bat izateko aukera ematen die. Artearen eta kezka ekologisten arteko lotura hori oso interesgarria eta originala da. Ikuskizunak Noeren kutsaren mitoa hartzen du ardatz. Irudikatu ez gaudela antzoki batean. Kutsa handi batean baizik. Asko gustatu zait olatuak egin dituztenean. Dantza asko gustatzen zait. Oso polita izan da. Noe baletaren laburpen bat egingo dugu hoiek dibertitzeko. Baina hortik harago, dibertitzen hasi baino lehen, ez zer adierazi baino lehen, musika eta espazioko kokapena errespetatu behar direla eta elkarrekin dantzatzeko bestearen kontzientzia izan behar dela ulerrarazi behar zaie. Dantza ikasten hastera etorri naiz, baina hau askoz gehiago da. Benetako lankidetza bat da, ekologiaren eta planetaren aldeko borrokaren eta dantzaren arteko sinergia bat da. Ez du testurik, baina aldizkari bateko artikulu bat edo liburuska bat irakurtzeak baino gehiago eragin diezazuke. Denbora ematen dizu ikuskizunaren ondoren pentsatzeko, zeure buruari galderak egiteko, ingurumenera hurbiltzeko beste modu bata, modu sentikorragoa eta emozionalagoa. Baletaren bidez, denoi axola zaigun mezu unibertsala adieraz daiteke. Denok gara Noe eta bere lagunak bezalakoak. Denok gaude kutxa berean. Sentsibilizazioa beti hartu izan dugu kontuan, duela 30 urte konpainia sortu zenetik. Sentsibilizazioari esker eraiki dugu gure ikusleria. Hainbat eta hainbat agente kulturalekin elkarlanean aritzen alegintzen gara. Eta saio antzokitik igaro behar genuela aprobetxatuz, Euskal Herriari eskainitako egun bat proposatu dugu hainbat artista barne hartuz. Guretzat, dantzaren enbaxadore gisa aritzen garenontzat, garrantzitsua da gure eskualdearen eta bertako kulturaren enbaxadore izatea ere.